Afganistango iparreki aldean dago Kabul. Hindukuseko mendiek inguratzen dute ia 2000 metroko altueran dagoen hiriburua. Milioi erdi bat lagun bizi dira Kabulen, naiz eta nekez bota daiteken kopuru zehatzik. Izan ere, duela 40 urte egin zen azken populazio errolda Afganistanen. Herrialdea inoiz baketzekotan, bere hiriburuak ez lieke gauz handirik eskainiko balizko turistei. Ez, ezin konparatu Afganistango hiriburua, Irango Esfahan, Siriako Alepo edo Uzbekistango Samarkandarekin. Hautsa eta kutsadura dira Kabulgo ezaugarririk agerikoenak. Ona iristen den bisitariak, astebeteko epean Kabulgo ez du lapairatu beharko du. Halakoetan, merezi du hiri inguruko auzo garaietara igotzea. Airea ederragoa izaten da horietan beti, baita bistak ere. Afganistango herritar gehienak daude ordezkaturik hiriburuko kaleetan. Tailekoak, azarak, pastundarrak, uzbekiarrak... Zorionez, apenas nabari da etnia desberdinen arteko tentsiorik hiriburuan. Kabulgo kaleetan suntxipena agerikoa izan arren, bizitzak bere bideari ekiten dio bertan egunero. Jendea bazarretan eta meskitetan biltzen da, umeak eskolara joaten dira, eta trafiko arazoak gero eta handiagoak dira. Segurtasun neurriak, ordea, ez dira espero bezain zorrotzak. Polizia kontrol postuak egon badaude, bai, baina bertako miaketak ezin daitezke alderatu, esaterako, Irakeko Bagdad edo Kirkukoekin. Kabul ez da Asiako hiririk politena, ez da bisitatzeko erosoena ere. Nola nahi, azaldu ezin daiteken lilura eraginten du.